Plan orokor baten azken finean erabakitzen da hemendik aurrera isurtzaren bilakaera nolako izango den. Horretarako, lehenengo egiten ari garena da isurtzaren diagnostiko bat edo azterketa bat. Bertan, inguru fisikoa, hirigintza eta sozioekonomia aztertzen dira, eta behin azterketa hori egin ja gero proposamen konkretuak egiten dira. Momentu honetan, proposamenak mahaiganien dauz, eta galdeketa bat dago egingo da otsailaren 27an herritarren iritzia jasotzeko. Dena den, prozesu guzti honetan, prozesu hau hasi zenetik, herri batzarrak eta tailerrak egin dira herritarrekin, bai diagnostikoa egiteko eta baita ere alternatiba ezberdinak. El 27 de febrero se hará una consulta popular. Los resultados que salgan de ese día, el Consejo Asesor propondrá una propuesta que será la que se enviará al Consejo, al Gobierno vasco y a la Diputación. Normekin konparaute ez gauza askunde bat planteatzen. Kontraku esan nuke, aurreko normetan okupatzen zen lurra, baina askoz be okupazio gutxiago gaude planteatzen. Etxebizitzen dentsitatea handitzea deko helburue plan honek, eta nukleo bat sortzi isurtzako plazan inguruen, etxe gehienak hor kokatzen die, eta gero industria aldetik, aurreko planari konparatute ikusten du ez dela beharrezkoa planteatzen zen industria kopurua, eta hor ere murrizketa bat ari gara. Plan oroko honek desberdintzen da beste plan oroko batzutatik, gehien bat, hasierako momentutik, diagnostikotik herri parte hartzea hasi delako. Gainera, garrantzi berezi emotz hau, diagnostiko on bat egitea herrixen, diagnostiko horrek markauko dauzelako, gero proposamenak egiterako duan ditugun mugak. Behin diagnostiko hori egin ondoren, tailer ezberdinak egin dira eta bertan herritarrek proposamen ezberdinak egin ahal izan dituzte, eta hortik irten dira otsailaren 27an bozkatu ahal izango dira zen alternatiba ezberdinak. Guretzat oso garrantzitsua izan da herritarren parte hartzea hasieratik, eta horregaitik momentu honetan gabiltza planteatzen herri kontsulta. Para hacer el cambio de normas subsidiarias hemos querido tener en cuenta también el plan de movilidad sostenible, teniendo en cuenta los avances y la dirección que lleva en la infraestructura de todos los pueblos, y más en este con las necesidades que tenemos. Kontutan eduki ingurumena eta medio fisikoa ez diela berriztagarriak. Orduan, lehenengo behar dena da azterketa sakon bat eta ikusi zer babestu behar da. Hori da gure plan generalien gabizena proposatzen, lehenengo azterketa batekin ikusteko zen edizen baloreak, inguru fisikoarenak babestu behar dienak, eta gero hori oinarri hartuta eta limitazio horrekin garapen berriak planteatzen. Con este plan lo que queremos potenciar es hacer viviendas de protección para que la gente joven siga viviendo en Isurtza y los que han tenido que salir fuera de Isurtza puedan volver, y así mantener un equilibrio de habitantes jóvenes y
Bueno, en este plan vamos a respetar los suelos necesarios para mantener la soberanía alimentaria en el pueblo de Isurtza. Eso quiere decir que respetamos al sector agrícola y ganadero.